Gaur berriro ere jendetza elkartu egin gara, hemen Etxaurin, gure herrian, gure baiaran, Kabezon de Etxauri bizirik eta Euskal Herria bizirik sarearen artean egindako manifestazio honetan. Eta gaur berriro ere argi utzi izan dugu, ez dugula proiektu hau nahi, ez dugula onartuko eta proiektu honi aurre egingo diogula. Orain, inoiz baino gehiago, ahalik eta indar eta mobilizazio gehien behar ditugu. Azken txanpan gaude. Eta kolektiboak, zuetako bakoitza behar du aurrera jarraitzeko. Eskerrik asko, era berean, zuen energia modu batera edo bestera aportatu duzuen pertsona, kolektibo, entitate, udal eta kontzeju guztiei.